Langileria antolatu, gizartea eraldatu. Hau da, gure kongresu honetako leloa. Izan ere, intolerantziaren kontrako bakunarik onena, langileak antolatzea dela uste dugu. Langile klasea ahaldun du, baldintzak hobetzeko. Bai lan munduan eta baita lanetik kanpo. Ela, inoiz baino beharrezkoagoa da. Beste, gizarte hobe batean sinistu dugu, sinisten dugu eta sinisten jarraituko dugu. Arestiri omenaldi xume hau egiteko. Jokoa ez da errenta, esan zuen behin olakoa Xularrek. Ederki mintzatu zitzaien aberatzeri. Pobreok, ez baitugu errentarik, eta jokua gure azken esperantza da. Hola esan zidan, herriaren ahoak.